Bai, Eneko, bigarren galdera. Zergatik pentsatzen duzu kostatzen dela horren beste ez, ikastoletan, eskoletan, jantokietan, bertako produkzioa, produktu ekologikoa, produktu jasangarria ipintzea, ez? Zein da benetako arazoa? Bueno, benetako arazoa, bereziki eskola publikoetan da 2000 urtetik dagoela normatiba bat, eta normatiba hori oso itxia da. Eta potere guztia ematen dizkiela katen enpresei, eta horiek erabakitzen dute nola kudeatu zerbitzu guztia, ez? Claro, enpresa katerin hauek, enpresa bezala diruetekinen atxean doazte, eta ez kalitatearen atxean. Orduan, beraien kontratazio baldintzetan, ez da inolako horrelako baldintza jartzen, ez? Hau da, bertako produktuak, ekologikoak eta beraiek lehen gaiak edo zerak oso merke erosten dute eta azkenean nabaria da menuetan kalitate eskasa dagoela. Beste orain fase berri batean hasten gara eta egia da badagoela makro mugimendu bat eta makro mugimendu hori da gizarteak bideratutakoa, baina baita ere instituzioak bideratutakoa eta azkenean eskatzen dute benetan garapen iraunkorra egoteko eta gure planeta bizirik mantentzeko aldaketak egon behar dira. Eta aldaketak baita ere elikaduran egon behar dira. Gaur egun, etortzen diren elikagaiak jantokitara, gutxi gora bera, ikerketak diote 5.000 kilometro garraiatu dutela, gutxi gora bera. Hona etortzeko edo... Bai, gure maietara heldu arte, ez? 5.000 kilometro horiek ikiditu behar dira, porque hori da, ez da oso irankona. Eta orduan, orain badaude, bai Europar Batasunetik eta bai instituzio pizkat globaletatik, direktriz batzuk eta horra juten dira, ez? ODS-ak direnak, ez? Hoize da. Eta orduan, instituzioak pizkanaka barrenatzen dira baldintza edo, eskaera hauek, ez? Zer gertatzen da hemen? Nire ustez eredu bat fosilizatu egin dela. 22 urte daraman eredu bat, eta hori desegitea eta alternatibak edo eredu osagarriak eratzea ez da bat ere erraza. Eta instituzioen partetik nire ustez borondatea dago parte bat, baina baita ere beldurra asko daude. Orduan nire ustez borondatea eta beldurrak. Borondatea behar da eta beldurrak alde batera utzi. Nire ustez gaur egun, gizarteak eskatzen duen gauza bat da. Eta ez da bakarrik filosofia hippie bat edo horrelako zehozer, ez? Azkenean egia da, ikuspuntu agroekologikoa edo ekologikoarekin edo elikadura osasungarriarekin zeuden kontzeptu asko beti mundu alternatibora juten zen, baina orain ja hori gizartean dago. Normalizatu egin da, edozein familia, edozein pertsona, edozein eskualdekoa horrelako eskaerak egiten dituzte. Bai Ezkerraldean, bai Durangaldean, bai Debagoienan, bai Goierrin, edo bai Lautadan. Azkenean, elikadura osasungarria eta gaur egun bizitzerari garen egoera gaitik, elikadura osasungarria da pandemia hauen aurka lehenengo barrera, ez? Eta orduan, nire ustez, eskaera hor dago, egin beharreko gauza bat da, beldurrak eta ibilbidea, beldurrak alde batera utzi, ibilbide berriak ireki behar dira. Burua erabili behar da, egia da, segurtasuna eta viabilitate ekonomiko eta teknikoa beharrezkoa da, baina nire ustez egingarria da. Eta, pausuz pausu egin behar da, eta, nire ustez instituzioak zehozer daukate buruan gauzak aldatzeko, eta gizartean mobilizatzen ari da pila bat. Eta gaur egun, guraso elkarte, eskola komunitate, baserritar, kooperatiba, ONG asko gaude mugimendu honetan. Eta, aldaketa orain dela 5-6 urte oso urrun ikusten genuen, baina orain ez da hain urrun. Eskerrik asko, Eneko.